Pilot bestak esan nahi berezi daka Kurdistango herriaren zat. Hortengo ospakizunak oraindikan kutsu historikoago hartu du. Abdullah Ocalanek iragarri du 1944an abiatu ara armatuari bukara ematen diotela eta aro politiko berria zabalduko dala Kurdistanen. Sorturen izenean, gure elkartasun osoa adierazi nahi diogu Kurdistango herriari, eta nabarmendu nahi dugu bere zuzendaritza politikoak eta mugimendu osoak emandako urrats importantea. Biji Kurdistan!